zela bin, badakizue Durangon oso palazio handiak eta daudela, ezta? Edo Ibarren ere bai. Bueno, baina eman dezagun Durangora. Joan zela ermoatik, neskatila bat, bere astoarekin, bere arrautzak eta bere gardurak saltzera Durangora. Eta gizon aberats batek, gizon dirudun batek, ikusi zuen eta maite mindu egin zen neskarekin. Eta esan zion, nirekin ezkondu nahi duzu? Eta neskak esan zion, nik ez du zurekin ezkondu nahi. Badut hartzain bat, maite dudana, eta zu ez zaitut ezagutzen, oso zaharra zara nirekin. Bai, baina nik palazio bat daukat, Durango, eta nirekin biziko zara. Zu eta zure familia. Dirua izango duzu, nahi duzuna erosteko. Nahi duzuna arropak erosteko. Gainera, ermora etorriko zara, karroza batean, bizalditxurik tiratu. Eta neskak ez ez. Eta etorri zen etxera, ermora, eta esan ziren gurasoei. Gizon aberats batek esan di berarekin ezkontzeko. Erotuta dago, zendik ez dut berarekin ezkondu. Eta gurasoak esan zioten. Nola, ez ez esan diozu? Baiet esan beste nian. Ze palazio batean biziko ginen. Durango handi, oso iria handian. Eta denetik izango genuke. Eta ermoara etorriko ginateke, aberats, arropa dotorekin, oso janarionarekin. Eta alasi joan ziren urrengo astean berriro azokara. Eta joan ziren feriara, eta berriro ikusi duten gizonekin, aberatsen, diruduna. Eta berriro esan ziren, etorri zaitezten nire palazioa. Eta han zeuden bere lagunak, bere neskameak, morroiak, langileak. Eta berriro esan ziren, nirekin ezkondu nahi duzu? Eta gurasoak esan ziren. Esan baietz, ondo biziko gara. Eta neskak berriro ez ez. Arrazoi ez zuen ezagutzen, nola ezkonduko zan berarekin. Orduan gizona, ez zegoen ez ohituta, ezetza jasotzen, beti baiezkoa esaten zioten, beti diru asko zeukalako, nahi zuen guztia erosten zuen, ez zeukan arazorik. Esan zion, goza bat egingo dugu. Zorro txiki baten, poltsa txiki baten sartuko ditugu bi masusta, bi fruitu txiki. Bata beltza eta bestea gorria. Beltza ateratzen baldin baduzu, eskonduko zara maite duzun hartzain horrekin, pobre horrekin. Baina erotuta zaude, zenik dena eskaintzen dizu. Baina gorria ateratzen baldin baduzu, nirekin eskondu beharko duzu. Neska, esan dizuet oso polita zela. Baina neska horrek ipuin asko zetizkien. Eta berehala pentsatu zuen zer egingo zuen gizon aberatzek. Zer uste duzuen egingo zuen gizon aberatzek? Ipiniko dela Ipi gorri. Eta neskak beti gorri ateratzen baldin badu, beti eskondu beharko du berarekin. Hau da, esan zuen, beltza hartzaina, gorria nirekin. Eta bolta mantzoinan, bi masusta gorri sartu zituen. Orduan, gu, telebistari begira gaude, hipnotizatuta gaude, robotizatuta gaude, dena berdina gara, eskua sartu, eta zein aterako dugu. Gorria. Baina, aldi egoten bagara bizitzan, asko ikasten badugu. Jolastu ere bai, eta telebista ikusi ere bai. Baina, aldi egoten bagara, ikasi egiten badugu. Egingo dugu neska honek egin zuen. Zen neska honek sartu zuen eskua, eta dena zeuden begira, ja zein ateratzen zuen. Eta inoki erakutsi baino lehen, atera zuen bat, baina, ahora eraman, eta jan egin zuen. Gizona erotu zen. Zer egin duzu, erotuta zaude? Orain ez dugu jakingo zein atera duzun. Eta neskak denen aurrean esan dut, bai? Ikusiko dugu barruan zein geratu den. Eta hartara jakingo dugu, ni zein jan dudan. Eta palazioan denek ikusi zutenean gorria, denek pentsatu zuten neskak atera zuela? Beltza. Gizonak bakarrik zerkien jan zuela gorria. Orduan, adi egoten bagara, gai izango gara mundu hau aldatzen hasteko. Zer desastre bat egin dugu mundu hau. Orduan, bi masusta gorri dago tokitik, adi egoten bagara, pentsatzen baldin badugu, gai izango gara beltza ateratzeko. Berez ekin zeudela bi gorria. Berak imaginatu zuen, trampa egin.